Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, astelena da, baina bereziki sasoitsu esnatu zara. Ispiluan begiratu eta irripartsu ikusi duzu zure burua. Iratzargailua entzun duzunean, ez zara haserretu. Albisteak irakurri eta kezkatzeko moduko gaiak nagusi diren arren, gaur albiste txiki pozgarri gehiago ikusi dituzu, eta badakigu zergatik. Gaur, Yellow da, urteko egunik zoriontsuena. Look at the stars, look how they shine for you. Everything you do, yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do, and it was called Yellow. Urteko egunik tristeena den Blue Monday delakoaren kontrara, ekainaren 20an Yellow Day edo urteko egun zoriontsuena ospatzen dugu. Arrazoi ugari daude, udarako solstizioa, oporrak, eguraldia. Cliff Arnold, psikologo britaniarrak sortu zuen egun hau 2006an. Horretarako, Blue Mondayarekin egin zuen bezala formula matematiko bat sortu zuen. Honakoa da, edo saiatuko naiz. O, gehi, parentesi artean N ixa S edo N bider S parentesi itxi, gehi, C, P, M, zati, T, gehi, H, larria, E, da formula. O, outside da, hau da, kanpoaldea. Eta referentzia egiten dio kanpoan pasatzen dugun denborari. Zenbat eta ordu gehiago estalperik gabe kanpoko ekintzak egiten, asko zobeto. Alizko kaleak, gure sustraietaraino, eustea zaila den, ametxetaraino, lizarak zintzilik, balkoietan itzalak, aizeak, eraman itzala, eraman itzala, eraman itzala. Hortaz, asko daki Maite Maiorak, gaurko egunez jaio zen Mendaroko mendilasterkaria, 1980an. 2016an munduko txapelketako Sky Marathon modalitateko txapelduna izan zen. 2017an Skyrunner World Series txapelketa irabazi zuen eta 2021an Skyrunning munduko txapelketa. Eta Euskal Herrian sekulako garaipenak lortu ditu Zegama Izkorri maratoi erabazi zuen 2017an. Hiru handiak lasterketa birritan 2018 eta 2021an. Sorginen lasterketa beste bitan eta Gorbeia Suzien mendi lasterketa 2014an. Zoriontasunaren gakotik gertu dago beraz Maite. Horrengo kontzeptuekin ere badu lotura eta. N bider S, natura bider sozializazioa da. Hau da, naturarekin dugun harremana eta gure ingurukoekin duguna. Oso garrantzitsua zoriontsu izateko. Adibidez, Mendizabaleko esparruan, Gasteizko eraztun berdean, bertan milaka eta milaka lagun elkartu dire egun hauetan azkena rock festival jaialdiaz gozatzeko, 20. edizioak markak hautsi ditu. 3 egunetako festivalean 58.000 pertsona inguru bildu baitira. Eta kanpina ia osorik bete dute. 3.200 pertsona bildu dira bertan. Hau da, natura eta sozializazioa. Hortxe gakoa. Bueno, hori eta musika. Egia da, musika. Badakizue adingabeen kopurua bikoiztu egin dela aurreko edizioarekin alderatuta. Jaialdiaren antolatzaileek azaldu dutenez, 800 adingabe joan dira aurten.
Ez da harritzeko adin guztietako ikusleak biltzea, The Offspring, Patti Smith, Emmylou Harris, Suzy Quatro, Delirium Tremens, Morgan, Lovesick Duo, artista handiak izan ditu aurtengo edizioak. Eta ezin izan baduzu joan, lasai. Dagoeneko badakigu hurrengoaren data. 2023ko ekainaren 15, 16 eta 17 izango da, jaialdiaren antolatzaileek jakitera eman dutenez. But the river goes on and the river goes on and it's pulling me down. I must stop, but the river goes on and the river goes on and it's pulling me down. Bueno, eta formulara itzulita, CPM da urrengo kontzeptua. Eta horrek, Children Positive Memories esan nahi du. Hau da, txikitako oroitzapen atseginak. Eskolako azken egunak, ikasturte amaierako afari meriendak, udarako lehentxangoak, bainu jantziak. Tamalez, haurtzaroa ez da berdina munduko ume guztientzat eta oroitzapenak ez dira beti atseginek. Ikerketa berri batzuen arabera, 10 errefuxiatuetatik 8 ezin diete euren seme-alabei janaririk eta arreta medikorik eskaini. Horregatik, askorentzat, ekainak 20 ez da soilik Yellow Day. Errefuxiatuen mundu eguna ere bada. Utzi da zu kontatzen. Zerra izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure bere guztien Efemeride hau 2001 sortu zuten, 1951ko errefuxiatuen estatutuari buruzko konbentzioaren 50. urteurrena ospatzeko. Errefuxiatuen munduko egunak errefuxiatuen eskubideak, beharrak eta ametsak jartzen ditu jomugan, eta borondate politikoa eta baliabideak mobilizatzen laguntzen du. Errefuxiatuek bizirik irauteaz gain, bizitza duina eta oparoa izan dezaten. Eguneroko kezka bat den arren, errefuxiatuen munduko eguna bezalako nazioarteko egunek munduaren arreta gatazka edo jazarpenetatik ihes egiten dutenen egoera zailan jartzen laguntzen dute. Aurtengo leloa honakoa da, edonor, edonon, edonoiz. Pertsona orok du babesa bilatzeko eskubidea. Sustraiek lurra besarkatzen duten bezala moruak Zolasten doien begirada sustraiek lurra besarkatzen. Eta zein dira zoriontasunaren formulako beste kontzeptuak? Aurretik esan dugun guztia, T gehi H-erengatik zatitu behar dugu. T bataz besteko temperatura epela da, eta E datozen oporrak dira. Dagoeneko horretan pentsatzen nahi altzea. Bueno, bai, a ber, eske tira, bigarren kafeko denboraldi honen azken txampan sartu gara dagoeneko. Baina orainik egun batzuk falta dira, beraz, ikustagun, zer daukagu gaurkoan kontatzeko? Ba, Idoia da bilauzkun eta puri-purian dauden telesail eta pelikulak. Idoia xarma eta sexualitatea, zakien zutitzari buruz arituko da. Gai korapilatxoa omen da, baina esan digu simple azalduko digula. Eta gurekin izango ditugu Maitane Eunanue Gabirondo, Mirari Alkortalizaso eta Xabier Etxanizulazia. 3. orduan ipuin ilustratu argitaratu dute, aurrekin abortua lantzeko ipuina. Ekainak 20 ditu gaur eta astelena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Amaia Resende egiluz, Kaixo. Goiuri ez eizarandia, Kaixo. dagoeneko gurean den Idoia Xarma, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 223 du, arratsaldeak 4 eta 10 minutu izango ditu 15 segundu barru, Arkakuxo oraintxe agertu da gure txatean kaixo esatera, Gorkak dagoeneko bere maite dut utzi digu eta guk ere gurea kontatuko dizuegu, segituan ekainako gai ditu gaur, eta esan da bezala, astelena da, ongitorri, guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete.
leioa bero. Gaur inoiz ez da gero. Bigara zutabe bat bierro. Lau begi, lau esku dilepo. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzun zara naiz zara. Mentxe dagoeneko utzi dizkigute, batetik Gorkak, kaixo, inigo instrumentu hori zurea da. Bai, nirea da Gorka, zenmuz kontzertua kontatu, hori mikrotik kanpo kontatu beharreko gauzak dira. Nire gaurko maite duta da Hernani herria, ze polita San Juan preludioa, banda txistulari banda, eta abar herri bat elkarturik, ari gea ezagutzen Hernani. Ondo Gorka, ari zea ezagutzen. Eta arkakutxok esan digu abestitzarra, noski, hauek Iruin herrikoak dira eta han gertutik ezagutzen dituena, baina badio, nik gaur maite dutez bat, edo ez dut maite bat dio, maite dut batetik hasita. Eta arkakutxok dio, maite dut Nafarroa, baina ez dut maite Nafarroa kiskaltzen ikustea. Ez da guk ere, haze aste burua, haze astea. Hemendi besarkada bat, euren etxetatik mugitu bar izan duten, euren mendiak, euren inguruak, euren lurra erretzen ikusten ari diren hoiei, besarkada bat lanean ari direnei, Euskal Herri guztitik erretiro hartuta, zebiltzan suhiltzaile voluntario guztiei, euren laguntza eskaintzera bertaratu direnei, eta, esan da bezala, sufritzen ari den orori. Orain bat gara, orain bat gara. Amaia Resende Gilu, zein da zure maite duta? Ez dakit maite duta den, baina, asteburu honetan eureldi politia euki dugu. Maite duta izango da. Baina 40 gradu horiek zetzien maite duta, ze, lezon eginen jolasten futbol 7 txapelketa bat, eta, bere horrekin nahiko zaila zen, zutik mantentzea ere. Baina, polita izan zen, futbolaren inguruan, eta nik batez ere aurreiritzi desiente izaten ditut, futbolaren inguruan osatzen den giro batzuetan ez oso erosoa, eta batzuetan pixka bat agresiboa edo, ez? Eta polita izan zen, nik ez dut futbola zuzenean ia ikusten, eta orduan, nahiz eta izan horrela txapelketa herrikoi bat, eta, pixkat patxanga deitzen dioguna, polita izan zen nola bildu ginenan giro jatorrean, nola elkarbanatzen genuen ura, ez dakit edari energetikoak, eta, pixka bat futbolarekin neukan asarrea edo pixka bat lehundu da, orduan hori da, nire maite duta. Ederki. Ay, yo te quiero como tú me quieres. Ay, yo te añoro libre en la montaña. Eta Goiuri ez izan handia, zein da zure maite duta? Nik maite dut ezan nuen, baina hitzez hitz aipatu duzu gutxi gara bera orain, Nafarroko zuten inguruan, beraz ezer gutxi gehitzeko. Azken minutuetako berria da beste zute bat dagoela Esako urtegiaren inguruan eta Leireko monastegiaren artean, eta sentsazio oso etxigarria dela, ze badirudi ez dela bukatzen, eta minak jarraitu egin duela, eta Pero eres grande o dulce, madre mía. Idoia Xarma, zein da zure maite duta? Ez izu pentsa, baina batien doket buruen 4.000 gauza, eta ez dakit zein esan. Joño. Ez dakit, eske... Suertia. Bai, esaten motute gisa, apura geratuko naz igual emozionalena ero izen aldana. Ez dakot argi dan maite dut bat, edo maite dut ez bat. Nik uste dut bixetatik badaukola bere apurtxo bat. Indala 5 uda, zoritxarrez Aretxaletako gazte bat zenduzan balaituz mendixan, Mikel Crespo,
Eta, bueno, ordutik eta bere eriotza musanetik, bere kuadriakuek urtero, pandemiak ez duzku duzi, baina bere kuadriakuek bere omenez antolatzen daue egun bat, herrixandako, mendirtiratxo batekin, nola baskaixa, eta, eta gero kontzertuak eta egoten die, eta, zapatuan izan zan bere omenez jako egun hau, bizir izena jarten dutziena, Mikelek esaten zoen zozerre omen salako. Eta egisa esan, hortik ez, zelan ez beharra handi batetik, urten lehikenen baten zeozer politxa, lehenko aldiz izan zan bebai, nik uste dute zurekin bate programai esker gure herrixan nahiko famatua egin zala, UPyD taldekuek eroen zabielako botia, eta bertako diruakin, lehenko aldiz atara daue kalera euren elektropatxanga izango litzaken elektrotxaran gaura, asko gozatu izan gauen, gerora kontzertuena, ez dakit. Eta, horixo, orduan horixo. Tierra mía, ya es el amanecer, mira pa'l sol. Tierra mía. Nik maite dut pixkat baikorragoa jarriko diot arratsaldeari, izan ere, azken egun hauetako berrien artean asko izan dira, hauteskunde giroan izan ditugunak, bereziki Kolonbiako eta hitz egin nahiko nuke, lagun kolonbiar edo Latinoamerikar asko ditu dalako, asko ziren Kolonbiara begira, asko kolonbiarrak euren storietan, WhatsApp taldeetan, eta bizitzen ari ziren hori kontatzen ari zirenak, eta egia esan, edarra izan da, ez? Ikustea ezkerrak garaipen historikoa lortu duela bera, bertan Frantzia Marquez emakume beltz, feminista, ekologista, giza eskubideen alde borrokan aritu den hori iritsi dela, eta lagun baten, bideo baten ikusten nuen, ez? Gizon bat erotuta, pertsona beltz bat iritsi zelako jaurlaritzara Kolonbiako presidente ordetzara eta tipak etzun sinisten, ez? Negar batean lurrean, emozionatuta, eta, begia esan gauza politak bizizan du ditut, asteburuan hori, sakelekoaren bitartez Kolonbian gertatzen ari zen hori, eta aldaketa hori iristen zelako, eta lagun kolonbiar batek bidali kantu hau, esan dite, hau jarri behar duzu, El Amanecer, Edson Belandi eta Adriana Lizcanok Fernando Reirekin batera egindakoa, izan dolako, beti izaten horrelako mugimenduetan, horrelako aldaketa prozesuetan, Txilen ere izan zen, eta kantu erreferentziazkorik, eta eurentzat hau dela ez, eta egia esan norbaitek El Amanecer Edson Belandia bilatzen balin badu horre YouTubeen ikusiko du irudiak ere badirela ez, gizarte mugimenduak eta egun senti bat, eta aro berri bat aurrik usten duen herri baten kantua, beraz, hauxe nire maite duta, eta mendik besarkadak lagun kolonbiarrei eta bertan gaur esak emozional gozoa izango duten oiei guzti. Tierra mía, ya es el amanecer, mira pa'l sol. Tierra mía, ya es el amanecer, mira pa'l sol. Tierra mía, ya es el amanecer, mira pa'l sol. Eta hau esan da, arratsaldeak 9:19 minutu ditu, eta abiatu beharko dugu, gaurko bigarren kafea, mentzezareten naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Labak eta 20 minutu esan da bezala, eta nik egia esan Idoia Xarma datorrela badakit, Idoia Xarmak zakien zutitzeari buruz egin behar digula, eta askoz gehiago ez dakit, beraz ez dakit. Bai, eski esentzian hori da kontagoten bakarra. Bueno, lehenik eta behit, nire maite dutakin batera, entendi dutia, saltzia egin baten, zapatua gogor falsala, eta nire abotza horren ondorio da, orduan, gaur ez da izango nire abotzik radiofonikoen. Ez pentsa gaur ahots radiofoniko gehiagi dagoenik bigarren kafean, Bale.
beitu, egisa da gaur aukeratzera fanazenian, segai ekarri ona, egisa da bastante holan sentiruna zela gapura galduta, gaur ez dute oso errex aukeratu zertazin berba. Baina, bueno, egisa da holan apur bat, denporaldi xai apur bat atzera begiratxo bat botaterakuan, egisa da, nahiko tarte gutxi dedikau dut zauela, hankartien sakilak dauken pertsonen seksualidadiai. Orduan, apur bat horretirak eta zuek esan moduen, aurre ikusten nabelako denporaldi xa poliki basoiala heltzen bukaerara, esan du, tartetxo bat gaur eurendako. I'm trying to smash, yeah. Won't call the feds on that pussy, I'm about to tear down. Hey. Eta askotan esaten da, ez? Kasu, gai orokorretan edo berbaina, gizonezkoak, kasu honetan gizonezko zizak diela polea bat baino simpliagoa, askotan esaten da. Que el mecanismo de una polea. Eta nada más lejos de la realidad, esaten dana. Naiz eta sakilean zutitziak emuten dugu gauza bat, emuten dago lan, bez? Bere zoi, felicidad, eta jazta. Da ziurrenik gorputzian egongo dan mekanismo eta prozesu komplexuenetariko bat, neurotransmisore eta hormona eta gai biokimiko pila batek dauke bertan leku. Orduan, lehen aurreratu moduen, nahiko komplexua da, orduan guazen simpletzen, egin bat, bale? Eta zuk esan dozu, bali. Zelan emuten da, oserei esker emuten da zutitze bat, oserei esker emuten da erekzio bat, odol fluxu baten esker, edo odol fluxu baten areagotziai esker. Baina, aurreko baten, giza erantzun sexualan fasietaz berbaino benian azaldu noen moruen, aurretiko fase bat egongo litzake edo normalien egon biko litzake, izango litzakena desira, bai? Orduan, normalian, prozesu honen hasiera beti emongo da garunien. Hau da, desira sexual bat egon biko litzake zutitzia albideratzeko, nahi bat ekintza sexual hori aurrera eruateko. Ondorioz, horrek garunian sortuko dauen aginduetako bat, odola sakilera fatia izango da. Erekzinoa, esan duten moduan, erekzinoa emuteko biharrezkoa izango dien beste prozesu hormonal, biokimiko, nervioso askokin batera. Orduan, laburtzeko izango litzake. Estimulo bat jasotzen da, ondorioz erreakzio kate bat askatzen da, eta bukatzen da, sakilean emuten dalako odolan metatze bat, eta orduan erekzinoa emungo daun leku. Bai? Bai. Venga. Horraino bai. Bai, bale. Oina apur bat, kontzeptu izen propio badauke. Guain zaiagoa. Ez da zaiagoa, eta hau entendiutia hau da, gero entenditzia, zerei esker metatzen da, zerei esker pilatzen da odol fluxu gehigarri hori ero sakilean, ez? Sakileko leize gorputzetara, leize gorputzak die erderaz dien cuerpos cavernosos, hau da, sakileak ditzu bi leize gorputz eta gorputz arola bat, edo gorputz esponjoso bat izango litzak, eske batzutan euskerara tzen ditugunian kontzeptu medikoak apur bat arroz geraketan die, baina, horixe, orduan, sakileko leize gorputzetara estimulo sexual baten ondorioz, izen leikela, bizuala, entzumenezkoa, eukimenezkoa, imaginarioa, norberak erabakitzen dauen momentuen, orduan, horixe, estimulo sexual baten ondorioz, sakilean sartzen da odol fluxua areagotuko da, eta ondorioz, erekzio bat emongo da. Entendiruteko apurtxo bat, sakileko gorputz honek funtzionetan dago esponja baten antzera. Hau da, behin odola heltzen da nien bertara, itxen dago xurgatu, orduan sakila horregatik puzten da, horregatik aldatzen da bere tamaina, eta, baina ez hori bakarrik, erekzioan mantentzia asko baldintzatuko dau odol fluxu berri hori sakilean mantentzeko gaitxasunak. Hau da, horri izango da apur bat gakua, ez? Odola sakilen berez badau, ez dau irri gau barik, beste barik, baina, odol fluxu hori askartu itxen da, horrek eragingo dau sakileko strukturak haunditzia, eta gerora, odol horren esandako odol horren mantentzia izango da, erekzio hori mantentzeko gakua, edo, zela betxo. Baina, claro, honek sonatzen dago oso, que fisiologiko, dana. Txeme, orduan esaten danen, eske mutilak tontotu iten dia ze buruko odola zakilera jote zaia eta horregatik dode tonto, gezurra da. Bueno,
Bai eta ez, azkenean zutitze bat emoteko odol gehiago bie da. Baina, bueno, nik esan binoena esan apur bat. Eso, kontadutena, da oso politxa, desira sexual bat bier, da ez dakiz eta arduan, nik irudikatzen dut. Nik kartien sakila baldin badauket, eta noixien behin, holan, jugada txar bat pasau baduz, esaten dut. Eta nik espadot, estimulo konstienterik jaso, espadot zuzenian ekintza sexual baterako nahi hori, agertu, segatik zutitzen, enbuten da zutitze hori, segatik. Ez, nik uste dut, aurreko baten behuztu komentu gabela, danok ezagutzen dugu, klasekideren batek momentu bastante txar bat pasau dauena. Noski, arbelara atera zaitez orain. Eta, oin ez da momentu, eta igual dutzo. Emuten da, eta existiruten da, eta badauz kasu hontan bi mota, edo zehaztuko ditugu, berezko edo bat-batian emuten dien nahibariko erekzino honeik dago kixonez. Zutitze involuntarioak edo deitxuko zau, bale? Orduan, alde batetik egongo zien, goixetan eta gabetan emuten dien berezko erekzino honek, izango ditzakenaz espontaneos, edo danak diazken baten berezkoak, baina, bueno, kasu honetan egongo gitzen berbaitzen, ziklo hormonal baten baitxan emuten dien erekzinoi dago kixonez. Eta beste alde batetik egongo litzazkez, batekuak, oza, involuntarios total, inolako loturarik ez daukonak ezekimez. Orduan, gabeko erekzinuak, pasetan die geixen bat loan REM fasian edo rapid eye movement izango dala momentu horretan garuneko aktibidadea ondixena egoten danean lo gauzen bitxartian, eta kuriosoki, baina da gorputzerako entrenamentu bat izango basan moduan itxendola gorputzak. Osa, aurretik esan ditudan leize gorputz horreik oxigenatzeko eta rebaskularizzatzeko mekanismoa. Osa, da garbiketa prozesuat gorputza jartzen dauen martxan, egin baten egitura hori funtzional eta pres mantendu alizeteko. Osea, una bomba. Osea, ez dakit, da pasada, nire ustez gorputzan gaitxasunak. Izen be, zutitze honek izen propio bat dana daukie, TPN edo tumescencia peneana nocturna. Oi, ama. Dana dauko bere izena mundu hontan. Eta esaten da, hori, erekzio disfuntzio fizikorik ez daukon edo zeinek izakit experimentatzen dauela fenomeno hau, normalian 3 edo 5 aldiz gaueko. Wow, hori nikenekin. Gauean 3 eta 5 alditan erekzio izaten dugu. Aibo! Gero, jentia kantzauta esnaten da, normala. Aia! Enekin egin bestetan, osa, normalian. Pentsatzen hon, gauetan ere noiz behin gertatzen zela. Askotan, osa, ez da izango agerikoa eta espasara esnatzen ezada konturatuko. Ja, bai. Baina, bueno, pasatzen da, zure gorputzaren martxan garbitzen, eske, gauza tope. Bai, da kasu ez da erabateko erekzio. Egongo da, estimulotxo bat, izango da, hola. Da, jazta. Zen pelikula bat, protagonista gizonezko esnatezala gauero 3 eta 4 denetan. Bezeko, baino lehenago beste norbait esnatu zen. Ja, desde luego. Please take me to places that nobody knows. You got me hooked up on the feeling. Bueno, hemen txari zaizkigu, Arkakusok esan digu napiz idoiaren barriarekin pix egiten duela. Vale, guau. Trinkotasuna zari gara, eta berak aditzak trinkotzen ditu. Baina azken mezua ez da ona, zerre usaina Iruñean. Ai... Bentitzen dut. Ai, amanimo. They do. Porrat ironikoa da, ez hemen sakilez horraitzen da. Bai. Baina, bueno, bizitzako, eta munduko beste puntetan, ez dakit, edozein lekutan pasetan diren beste hainbat eta hainbat. Baina justizia eta jasarpenekin eta pasetan den munduan, hainbat. Jastak izan ebien esaten. Bai, gauen 3-5 erekzio. Bai, hori da. Tupiniscencia hori. Tumescencia peneana nocturna. Tumescencia. Bueno, aipatu ditugu hori, fisiologikoak izango litzazken erekzio horrein barruan gabekuak, eta, goixekuak bebai egongo litzake honein artean, eta kauza goixekuek testosterona mailan igoeriakin daukia harreman ez du hau aurreko baten, komentau gaben hori gizonezkoen edo gizonezko zizen, eta sakildun pertsonen testosterona ziklo horren barruan,
komentau gabenez, goixetan emuten dala testosterona piko handu izena, goixeko lehen gorduetan bebai dopaminan igoera emuten da, eta aldi berien melatonina edo loan hormona izango litzaken hormona horren jeitxiran ondorioz, eukileike erantzun moduen, sutitze hori. Honei tiraka gainera esango nauke, hau komentetan ibilikitzen nian, inigo komentau zaben zer, txixa itxiakin goixetan eta korten sarie? Bai, egonaz irakurten, eta badauko... Txinentzuleako katze aldera. Bai, barkatu. Uste dut gizonezko edo zakildun testosteronan zikluena gabiltzen behar baitxen. Gehienoi, gertatzen zaigula goizean, pixagure erekzio... Bai. Both together. Nik egixetan momentuen komentau zaben nian, eta karo, justo goiruro gingo zen amen, ezin zotzugun apoia, geixen bat, por falta de pruebas, geixen bat, eta niak hortaz, geratu nintzen horrekin, eta gaur egon zenian aportxo bat ikertzen, ikusiot, bai jasota dauela, goixeko testosterona maila ultra altu horrek, eta gaba osu eta gero, maskurixan gernua pilatzean ondorioz, izen leikela, basakila zela baitxe estimulatzeko, hori erekzino bat emoleik edo, osasi erekzino batera, txixagurian ondorioz, bai. Gaur goizen, nahi gabe, topatu dez... Nahi gabe. Bai, nahi gabe. A bere? Ezan artikulu moduko bat, eta jendeak aipatzen zituen, ze gauza egozten zaizkio sexu bati berez bestearenak direnak, ez? Eta orduan, adibide bat zan takoidun zapatenak. Berez, sortu zirela gizonentzako, eta Luis 14. uste dut izan zela erabiltzen hasi zena, eta hasieran gizonezkoak erabiltzen zituzten takoidun zapatak, eta orain emakumeen gauza dela dirudiez, eta hori zen lehenengo dibidea, eta gero gehiago zeuden, eta beste bat zan, eserita pixagitarena. Gizon batek iruzkinetan aipatzen zuen lagunok, en plan gizon lagunok, lagunok entzun. Goizetan esnatzen zarenean tente, askoz errexagoa da, eta gomendio bat da, eserita pixa egitea. Inigo justo kontrako esan zauen. Hori esatezen gaurko artikuloak. A ber, gauza bat esango izuet. Baina... Zuek imaginatu, eserita zaudetela. Ez que ez daue muten lekuak, bai. Ja, mine mumbida. Ez que erekzioen kontra joan behar dezu. Gero bidaliko dizuet. Bale, ados. Nik uste, erekzioak normalean egingo luke angelu bat, ez dakit, 30 gradukoa, triparekin edo ez, eta zuk pixa egiteko eserita beharko zenuke, iaia, 150 gradutara jarri. Bai, Gutxinez, beste gauza bada, erekzioan hori egiten duzunean, komunan eseritzeko taparekin tok-tok egiten duzula. Edo igual dagotu komun bat oso hando isa. Hasta jendeak ze komun dauzkan bizitzan. Igual esatetzun eseri, baina komunaren farean. Igual alderantziz. Hori da. Ja, ez dakit. Baina horre ere... A ver, goiurik... Ez du ondo ulertu irakurri duna. Ez, Googleen bidatu dut orain, eta gertu zait beste artikulu bat izan duna. Zein da, what is the best way to pee with an erection? Zein den okerrena. Esto parabolas, eso. Zein den erekzio batekin pixa egiteko oberena, eta jartzen du, jendeak erantzuten du, eserita. Bai. Hau... Inigo... Inkestatxoa pasa. Gauza desango izuet, konturatzen zeate, pixkat women's planning bat egiten ari zeatela, ez da? Zakildun bakarra ni naiz, eta denak iritzia ematen nola imarran pixa erekzioak. Artikulu Google. Eta guk ez dugu iritzirik eman, gutxak dugu. Irakurri duguna. Nola egiten duen pixa eserita erekzio batekin. Pasa inkestatxoak. Entzule, egin inkesta bat, kuadriako WhatsAppea utzi nuen dela bilete, bazan bizitza hobe baterako pauso bat, sentitzen lagunak, horren ezin dut konsulta egin, baina egingo dut beste nola bait. Lehen aipatu dizuet lagun latinoamerikarrak eta Mexi, Kolombi izeneko WhatsApp tale bat badaukat eta denak oraintxe borbor dabiltza hor, eta galdera botako diet, eta zer dioten. Baina, nik Google izaten duna zaratago, nire iritzia, erekzio batekin pixa egiteko modurik errexena, komunetik urrun xamar. Bai, nik esango nauke. Zakila 80 gradutara bultzata, pues, parabola. Bai, gaina poli-politxa goixaitita. Ondo... Egia da... Ose nahi dut, elmugara iristen bada, bai. Bai, hori. Bestela. Gero garbitxu. Beti ere, goizeko pixa gure erekzio hori ere ez dela erekzio
hola, totxo bat, behintzat, o negatiba baldin bada. Flexibilidade puntu bat badaukazula. Hortara noia bebai, esan duen moduan, hau aldik azkenean, erreanzio fisiologiko bat baldin bada, maskurixak eta testosteronak gauzatu lehizken gauza bat, bueno, lasaitxo apurra bebai eta bajauko da. Hori da. Irudikatzen dut, baina. Baina ez dakit, batzutan gerta daiteke, sexu harremanean bertan konturatzea, ostaz, pixagure haukat eta uste dut eten aldi bat. Bai. Hor, xerita nik tein horreton jendeak. Dutxan. Dutxan bai, baina... Ez dakit. Bueno, esan moduan honek izango litzazke, hori, zutitza involuntarioetan, fisiologikoak, edo, kasu honetan, ziklo hormonal bat ilotutakoak, goizeko erreketa gabekoak, eta gero dauz, bapatekoak, bale, nahi pate ditugun horrek, arrapetan dotzula, kagando izin papel, esan lana, ez? Eta zoritxarrez, naizta egon hazin, irakurten nahiko txo, helduna zen ondorio nagusixena, eta irakurri doten nian, ez dau arrazoi konkreturik, eta beste barik erantzuna askotan da, fisiologiak kontzientzia gainditzen dagoena. Punto pelota. Barka, justu konsulta egiten nahi zen WhatsAppez eta atentzioa gauza batera, no? Bapatekuen arrazoi baten bila baldin bagabitz irakurri doten danetan eta ninde ondorioa, apur bate ikerketekin bat zatorren, eta sala, askotan ez dauela arrazoi konkreturik, eta beste bari, momentu batutan fisiologiak kontzientzia gainditzen zauela. Punto. Zein izen leike, zerrenda txoat itxiarren, batzutan mugimendu konkretu batek garatu leiken, esitazioan ondorio zemun leike zutitzia. Ero momentuko ansiedade, euforia, grin baten esker, bai emun leike, erreakzinua. Arropak genitaletan emun leiken, roze baten edo ondorioz. Aritu gea, esan dezu, arbelera ateratzea tokatzen zen garaiura, nerabe aroan, maiazpiko apaleko liburuak normalean ja kontaktuan zuten. Ja, gisa da. Nerabeok pasatzen genituen, ordu pilo bat. Ez zen kasualidadea, ez da momentu arbelera atatzeko, ez da goizona. Ja. Ez da goizona. Baina, rakarraka ibiltza zinetelako? Ez dut uste gureta, ez. Edozein presio liburu bat ateratzen zini joan da trupiskat, eta nahikoa zan 2 ordu pasatzeko gola. Ulergarri xapentzatan. Garai horietan adin horrekin, eta nik uste testosterona, eta ikarazkoa festa dago. Bueno, nabaritzen da, nerabearen giroan. Sartu gela horretan, irakasle bat galdetu, testosterona non dagoen, ez? Examinaben, bai. Batzutan, irakurre doi, ariketa fisiko konkretu batzuk eta bai emuleizkena, igual, momentuen gorputzan dako satisfazio bat izen leiken doze gauzan, erantzun bat. Zorionez, esan moduan, kasu honetan, erlajatzia baino gauza berik, ez dau, nahi bariko tentetze hori desagertzeko. Azken baten, tentetze baten buten bada ez da gura esan gizona prestatzen da bilenik momentu horretan sexu harreman bate eukitzeko emungo bazan aukeria. Azken baten, eza astu, naiz eta hori, nahi barikoak diela, eta emun leizkela, baina erekzinuan, mantentzeko desira biharrezkoa dala. Eta normalien, gauzatzen danean, eta gure bada, ukitziakin berakin, apurrat, berrelikatu ingo da zera, eta erekzinua mantenduko da, baina bestela, bere hortan fango da. Kuriosidade moduan, aipatzia, adinakin berezko zutitze honek, goizekua gabekuak eta bapateko inesperagonek desagertzen doia zela, baina importantia da jakitxia, elitzazkela guztiz desagertu biherko, beti bez palitza gertuko baitxa, irrigazinua edo dolan fluxua komprometiruko dauen, edozein gaixotasun agertu ezien, izenliken moduen kardiobaskularra, fibrosisak, badauzain bate gaixotasun, zuzenian eragiten dotzela sakinean zutitzeko gaitasunai. Baina kuriosidadea handixena esango nauke dala, sakilean zutitziakin lotutako sexu asalduretan, profesionalak honek diagnostikatzerako orduan edo tipologia bat emoterako orduan, figetan dala erekzino honein presentzian, figetan diela barkatu, erekzino honein presentzian, zehazteko asaldura hori jatorri organikokua dan edo jatorri psikologikokua dan. Segatik, zutitze eza agertzen danean momentu konkretu baten, baina zuk gero, esatik aldetzen dutzu nian medikoak momentu harta, esan duzu, zuk goixetan eta gabetan gure bariko zititze horrek egoten die, eta esan duzu, bai, edo ez, baina baiezkoa emuten danean, orduan ondorioztatzen da, diagnostikatzen da, zutitzia hilotutako asaldura bat, baina jatorri psikologikoko hau da, momentuko ansiedadea lotuta egon leikena, hori bai,
esan moduan, gabeko egoizeko eta bapateko honek desagertzen badie guztiz, ba igual jatorri organikoko asaldura batez egongo gitzen berbaitxan. Begira. Jarraituko dugu hildontatik, baina nire konsultak hasi dira lehenengo reakzioak sortzen. A ver. Batzuk ikaragarri sinesgaitzetik, zin sinestutik, irratian zuzenean auta beste. John Leesek dio, what? John Lees, a ber, hemen ari gara, eta zakildunen iritzia berritu, erekzio batekin pixagure eukita, zein den pixa egiteko modurik onena. Eta Google-eko mendio, eserita tazan egiten dela. Ni hasi naiz dagoeneko batzuk topatzen. Erantzun batzuk, kuadrillako, bueno, edo ezagunenak, ingurukoenak. Lehenengoa izan daula broma xamarrean. Eguzkitsua bala eguna, balkoira atera eta Erromako zubia eginda. Baino, galdera serioa bada, eta nik baitzait serioa dela, esan du, pixkat makurtu ipurdi atzeraka bota eta usoaren posturan. Baina zutik ez dara, bai, noski, gehiagik jisten badezu zakia moztu egiten da pixadan. Hori da, ezin da burrukatu. Beste batek dio, eserita ni de coña, aurreraka inklinatuta, buscando el ángulo bueno. Osea, berdina. Bai, John Lees horti dabil. Ez, John Leesek agur esan du. Agur segura, ez da erantzun. Aizu, John Lees, baina ez, finolismo mota dau. Eta jo gaia interesatu. Bai, bale, ados. Ba, gai, beste dozien gai bezalako, ez, gai... Eta importantia da, bai, jakitxia, esan du, muten dago gauza bat, sinplia dela eta oso komplexua. Badagor mezu bat, ez dugu nahi patu, Arkakusoren nahi gabe bat, komatxo artean, goiurik esan duenean gaur izan nahi gabe, topatu dela bideoa. Azpimarratu behar da. Baina, bueno, banik erantzun, usuaren postura delako... Hori, eserita. Eserita! Nola egiten duzu pi eserita? Eserita. A ber, ba, depende. Nik uste klabia dela jakin barik, Zuk esan dakua, ba, depende zutitzian hortasun hori. Barkatu lasai. Horen bai. El lakabose. John Lees. Hau da batere profesionala. Nola ez? John Lees ari da hemen troleatzen. Nik inguruan dauzkadan 10 zakildunek diote eserita ez dala modurik, da John Leesek baietz hau oso susmagarria da. Hau tongo da. Esan dizu hurrengoan dokumentazio grafikoa eskainiko dizu. Ui, ba, izue, dokumentazio grafikoa iritsi zait WhatsAppetik, eta entzuleak ikustea nahi nuke. Nola, ez? Zer akutsi behar dezu? A ber, ba, nola egin pixa... Baina postura bakarrik. Eta uste dut... Ala, ya, hasta Twitcheko kanala itxiko digute. Ez postura bakarrik. Garbi da gola, omego, Yuri, ez da... Rocco Siffredi hemen pixa egiten. Rocco Siffredi. Zai. Ni hace referencias viejunoa. Ja, sobrau. Claro, gitamarrekoa. Ikustagun, hemen daukagu. Ondo. Rocco Siffredi zan porno aktore bat. Bai. San. Ez dago diepes, bueno, grafikoa baina... How to pee with morning wood. Ondo. Dago bat, zutik. Komun parean, tubito batekin, pixkat, hola... Korapiatzen. Erlajatzeko, zea. Bestea, de Superman, buruz bera, etzan da, pixatokiaren gainean. Bai, jartzeiki hor abdominalak eta kore asko behar da, De handstand, ojo hau, pinua egiten, baina esku bakarrarekin, zebestearekin, zakiarekin apuntatzen zaude buruz bera. Horia crossfiteroen dako. Ojo, The Frog. Igela. Hau izan liteke. Hau da pixkatu usuaren, ose, ipurdi atzera. Usuarena eserita, baina... Hor... Pustakitu. John Leesek idatzi du, errealitatea igelarenera gerturatzen da. Oantxea saldu dugun hau. Bueno, John Leesen errealitatearen, Hori. Nik uste The Frog dela de handstand egin ezin dutene. Ez? Pixka bat. Hombre, baina de Tube adibidez, tubarena pixka txantxa bada. Baina besteak izan daitezke, benetan, Txoin, baina azkenekoa dala hile lehorgailuarekin ez dut ulertzen. Bai, hori da, zakila, haintente balin badago, angelua ez dala 15 gradutik bera jetxiko, pixa guruntzaterako da, eta haize hile lehorgailuarekin beruntz bultzago duzu. Teatronauta, güey. Eta badago beste bat dala, de lunch, dala... Haure crossfiteren zat. Bai, pixkat ez da inola izan posture, belauna baldurrean eta beste hanka luntz izena du? Bai, luntz bat egiten. Nik luntzak beste... Ez que nik ez dut ikusten irudixak, nik ez dut ikusten irudixak, bakar nabil ondorioztatzen. Bai, erakutsi jozuezuek ordenagailua askatuta ere ez dala zer gertatzen. Bai. Ni azte baniz hemen giratzen arazo tekniok izango ditugu. Ez dut irudikatzen, abertien marraskixak, argazkixak... Marrazki. Vale. Sekadorian pertsona zakildun bat eta esan diate, hemen dauzkezu 6 aukera, eguneko aste bakoitzantzako bat, eta igandea freestyle.
igande freestyle. Bueno, ikusten dugu garbi, gure entzulen artean batzuk defrogzaleak direla. Claro, Superman oso realista da, dio Jon Lizek, Superman, ez da crossfitero entzako, ez? Bueno, euki horrezu komun oso handi bat sartzeko etzan barrela. Edo beste bari behizen bizara akrobata oso bon bat eta listo. Ja, baude komunak, nun eserita belaunak itzez gizun kabitzen, Superman egiteko moduan. Hori pasatu zaizu zuri. Ni komun askotan eneiz iristen lurrera. Claro, egitan, baude komunak lurrera iriztetzeanak? Claro. Zaba, asko batzut oso altuak, Bai. Baina, oiek esan nuke direla egokituak, ez da? Bai, normalen ziten die. Bai, baina bueno. Altu xamarrak dira, gero izpilu oso beran dago, bai, hori bai. Jo, begira zenbat aukera, eta gero ni juten naiz larun bat gauetan taberna batea pixa egitea, eta pixa dago leku guztitan komuntzulon izan ezik. Eta bidea zenbat aukera dago. Igual jarri berditugu tabernen komunetan eta bidali, erakutsi. Jendea hasiko da hori egiten. Jenderi sormena maiozu aukeran. Badakizue, hau gaia, zakildunon garuna batzutan hain simple izan daiteke, pixia kanpoan ez egiteko eta sistemen artean dagoela armiarmaren pegatina hartzen dutela, eta horrek egiten duela pixa armiarmara apuntatzea, eta horrek garbiago mantentzen dituela komunak, da... Vale, behitu. Ez da batzuk oso bajuak, gehienak doi fe, arkakuxok, eske... Bueno, eske bakutzaren alturaren arabera. Irisgarritasunaren gorena komun egokituan ezin... Egia da paradogikoa dela, Jon Lizek aipatzen duena, komun egokituan iritsi ezin da irisgarritasunaren gorena. A ber... Amaia, zuretzat irisgarriak ez dira. A ber, ez da dela koneretzako egokituta, baina beste komun asko ere. Bueno, Amaia, saltzen dituzte... Bai, elebadoriak. Ez esan nahi duen... Zinean jartzen zikizuten batzen. Beste, saltzen dituzte, karo, eske, badibidez, ni nago juergan edo, nago mendian edo ez dakit. Komun batetik urrun nago eta pixa egin nahi dut, eta ez dauzkat erreztasunak horrela zaki atera eta pixa egiteko, ez? Nola ez daukaten zakik. Orduan, saltzen dituzte... Hani baduket? Zuk badaukazu? Eta zen ez da erresa erabiltzen. Bale, a ber, entzulei kontatuko diegu. Ostras. Da, gauzatxo bat zuk jartzen duzuna... aluan, irudikatu... Pixa egiteko gizon, zakildunak bezala. Irudikatu, zela da, enbudo bat, silikon asko enbudo bat, oin etxegixentan material antzeko kua, baina forma ovalo antzekua, eta gero dauka, irteera bat. Osa, enbudo... Eta biguina da? Txato bat. Probatu barruan makil bat sartzen, eta goizetako pixa egiteko sistema probatu. Ez dakit, niri etxien errezitzen jat, baina frakak jantzita dauzketela erabiltzia, niri oso zaila etxe jat. Claro, hori dago pentsatuta, galtzekin zutik egiteko. Bai, benien hasi zen gai, frakak bajau biot, sikiera, ez da itzik pordixa porra librau, eta orduen igual espot gura asko makurtu, gure dana. Baina nik uste buelta pare baten bihako lan. Araza txixa pixkatek ies egin eta bustitzeko arrisku asko dagoela. Bai, hau pentseta jat buelta txobatzuk hemen bihako la. Edo, bueno, arkakuxo dio ez tala bat, erresa. Nik beak San Ferminetanako erosi zuela. Bai, nire bai erosi noen San Ferminetanako. Eta amore eman zuela. Ui, San Ferminetanako. Jo, eske San Ferminetan txixa itxia da ondamendi bat. Igual sistemanekin ere bai ez. Bai, esan izan... Gaurko lehorro burua. San Ferminetan txixeitie da ondamendi bat. Bai, eske hola da. Eta egondanak badaki. Bueno, apurra gaixa berpideratzi arren apurtxo, Gutxi geraketa jateta, baina, bueno, guztoko jaten tupautako dana kontatzia. Azkenean utzi dugu esaten, berezko zutitze honek, naiz eta izen lehizken, hori, momentua kontuen eukitxa, purtsoate deserosuak, biharrezkoak diela, inaundi baten, osasun adierazle badielako. Esan duena, lehengo gauzia asaldurarik baldin, zutitzea ilotutako asaldurarik badauen erabakitzeko, lehengo galderia beti izango da, erekzio mota hau emuten dan edo ez, erabakitzeko, jatorri organiko dune asaldura bat izango dan, edo jatorri psikologiko duen barkatu, jatorriko asalduria izango dan, inbaten zorionez, honek terapia bidez, konpondual izango da lako, ala nahi izan eskero. Orduan, osasun nahi dago kixonez, berezko erekzio honik emutia, basan moduan, osasun seinale da. Orduen, oinarte berez aipatu dugu,
zeirek sortzen duen erreksinua, zelan sortzen dan, zelan emuten dan ez dakize, baina lau punto klaba aipatzea gustoko jaten, esateko zeintzuk dien ereksino bat emuteko bete biharreko baldintzak. Osa, badakigu zein dan mekanismoa, baina gero emunalizeteko zer da gorputz batek biharreskua da. Bale, lengua, biharrezkoa izango da, sakilera seinaliak bialduko ditun nerviosistema osasuntxu eta funtzional bat edukitzia. Ez, azkenean ulertuta, gorputzean ziar seinaliak nervio bidez garraiatzen diela, burmuinetik bere helburugaraino, orduan, oztoporen bat agertu eskero bidien, eukiko daue erantzun moduen, zuzutitze hori esemutia. Orduan, hildo beretik, sakilera odola sartu eta bertatik urtetzia, albideratuko dauen odol zirkulazio sistema osasuntxu eta funtzional bat edukitzia. Hau da, ez egotia inolako odol fluxu arazorik, ez egotia oztoporik, ez ezebez, bueno. Hori bestalde. Gerora, odola sakil barrura sartu deixen, bertako muskulo lisuen. Muskulo lisua da organo gutzen barruan egoten dan muskulo mota bat, involuntarioa dana guztiz. Muskulo mota honen erlaxatzeko gaitasuna biharrezkoa izango da. Xurgatzeko eta pusteko gaitasunaz aparte, mantentzekoa be, importantia izango dalako. Eta azkena izango da, testosterona maila egokisa eukitzia pertsoniak. Azken baten be, sistema endokrino osasuntxu eta funtzional bat edukitzia honen presentzia eukitzia. Azken baten izango da, egoera osasuntxu bat eukitzia pertsoniak, osasuna ulertuta beti be, ez bakarrik gaixotasun eza bakarrik, baizik eta norbanakua modu integral baten kontuen hartzen dauena, bere bizitzako esfera danetan, izen leikena biologikoa, soziala eta psikologikoa. Eta bukatzeko gauza, niretako dara pora jostarixa, kontatzia gustako jaten. Naiz da niko entendiruten duten, sakila aukiko banauke, balitzakela izango beste, baina pura barreguria sortzen. Ui, ama, a ver. Eta hau bai dala titular bat. Dala, bai, sakila apurtu inleike. Oso mingarri omen da. Oso mingarri omen da, eta gainera oso... Barkatu izan esan. Eta rekuperazio prozesua oso motela. Entzun. Noski emungo da sakila ereksinuen dauenian, eta egisa da badala apurat kontroversia edo, apurat mito kutsua daukon zebez azkena esaien dozu, ez ez dauko esurra zela apurtuko da. Da ez dauko esurrik, baina sakileko aipatu ditugun 3 gorputz honeik, gorputz erektil honek kasu honetan, tunika albuginia derizon mintz bategatik dauz babestuta. Eta hau da, tensio baten ondorioz, patien, askar, indarraz, sakila tolertu eskero, apurtuko dana. Eta ez da bakarrik apurtzeko, apurtziak buruen ja sortu lehikera, sakila apurtu, guau. Daukonez augarri berezixenetako bat da, mintzau apurtzen danian, txaskido moduko zarata bat itxen dauela. Itxen dau, klak. Literalki, apurtuta, se rompió. Vale, orduan, hau pasetan dan kasuen, saikilan apurketa emutentan, 176an, kasuen 176an, koito praktiketan emuten dala, baina ez da gauza bat oikua, vale, emun leike, baina ez da oikua, 1.000 kasuko emuten die 1,36. 1.000-tik 1,36. Bueno. Nintzen barra egiten zet behin lagun bati pasaditzaion, eta justu Mexikora iritsi nintzen eta lagun mexikar batekin geratu, eta hazte eskutzi el txaskido. Benetan, eske gisa da. Eta esan ez denean hori izan, ara kontatzen zuen, Mark. Bai, irakurri dut, eta hori ezaugarri berezixenetako bat hori dala, zaratia, intzuten dala zaratat, klak, apurtu. Ai, ama. Orduan, eta inoiz zalantzarik eraltu baldin bajako, urgentzia mediko bat da, soinu hortaz aparte, baina izan dauen moduan, bateko sekulako mina muten daudelako, noski ereksinua baldin badau galdu ingo da guztiz, sakila anturatu ingo da, onditxu ingo da, inflamazioan ondorioz, incluso more kolorial dau hartu hemorragian ondorioz. Orduan, zein bida momentu horretan, baino lako zalantzabari, urgentzietara fan, ze askotan konpontzeko kirurgia biharrezkoa izaten da. Gainera, ez hori bakarrik, baina espada tratatzen edo espadan momentuen espajako emuten, emun biharreko tratamendua, sakilak
limitazio funtzionalak geratu aljako, geratu alda okertuta, geratu alda posizio minkor baten, nun heldu leike, egunerokotasuneko bizitzako ekintzak aurrera erutia, sailtzia eta da, orduan, aloro, gozatu, zaindu, eta apurtzen bada borgetzetara fan. Gure entzulen artean badaino gehiago orain ikaratuta, aste betean ez duenik koitorik praktikatu niko. Ikaratuta nago ni, sentitu dut mina... Ja, pentsetia suaka. Bai, Esan bero, izkizitak izagatik, baina kriston para guria sortzen duz. Eta konzientenaz ez dala zer barri txekua. Baina, pentetajat momentua, alboko endoen pertsonen dako izeleikela oso komikua. A ver, barkatu, bizigare gizarte baten untzuk ikustezun parekua jausten, eta etxendozun lan gauzea barri. Baina ez da berdina, erorketa zeiten dezu farra, segun eta erortze prozesuaren... Baina zu gero fan da konta lagune, eske, atzozak dira portu gaten. Ja, ez. Eta zetan zen biltzen. Wow. Claro, eta kaso, mitoak ere utzi barria, ez erra rarorik ingabe gertatu. Hori esan dezu, eguneko 76 dela koitoa praktikatzen. Sarketako praktiketan, bai. Eta beste guztia, nola alda izan? Beste gabe hau... Esan duten moduan, zuk imagina oso zerrolan, oso askar, oso patiko, oso indartxu, txemoso lago, mugimendu askarren bat, muleike. Bueno, kontu zibil. Edo, ez dakit, oin ez, baina oso modan dago azke, oso postura estrañuak eta probetia, imagina, oso esauz jauzin zarela, ez dakit irudikatzen dut horti fango dala. Superman. Hori da, edo txixaitzen, ez tozulako asmatuta komunikotasan kontrajo zarelako. Idoia Xarma, plazer bat, benetan eskertzen dizugu, trauma psikosozial honen ardura ere asumituko duzu datorrenean. Ez, benetan. Mila esker, eta urrengor arte. Hortzen orainik ez dakit ja besterik harrapatuko dugun, Idoia Xarma. Zuek esango zue, ez dakit. Bueno, hortzi utziko dugu, sorpresa egia da. Bat, bi, iru, lau eta lau, 8 saio geratzen zaizkiola bigarren kafeari temporada maitzeko, beraz. Ingo berba. Ikusiko dugu, eta bestela plan emate ingo dugu. Hemendik ere planak bota dituzte, aizue San Ferminetan denontzat galdera, baita Jon Lizentzat, kedada bermuteo, bazkari parranda San Ferminetan. Ez dakit. Jon Lizek dio, ezagutzen dut bat poiarrota deitzen dioten. Ai, ama! Ai! Ze gaiztu, igual ez dela horregatik, baina, bueno. Apostatzu gorosuna, baiet. Eta arkakuxok dio gezurra, Amaia, erorketekin barreitezu berdin, baina kontua da, bina hartzen badute ez da hola sozialki onartuta publikoki barre egite. Total, eta hola da. Eta normala da, zinezu parrein hori da, baina barrutik itxen duzu. Da, Instagram kontu bat izena dula, abildua Kids Getting Hard, hau da, umeak mina hartzen, superona da. Benetan, zera iztaz. Ez, baina denak ondo daude ume guztiak, baina, Vale, agur. Bueno. Aizue, babagoa zaurrera, minutu eta 20 segundu arratsaleko bostetarako, Idoia Xarma badoa, baina gaur bi idoien eguna dugu eta Idoia dabilozkudun segituan izango da gurekin puri-purian diren telesail eta pelikulak aipatzeko. I used to was. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Badira kontu batzuk, heldu behar zeniekela konstiente izanagatik beste aldera begiratzen duzuna. Adibide ezagunenetako bat, alarma. Izan ere, hain tentagarria agertzen da atzeratzeko aukera, ez pentsa, badaude gehiago ere, besteak beste softwareak. Software libreen alde zaude, badakizu burujabetza maila zibernetikora ere eraman behar dela, baina,
zeinen erraza den jada ezagutzen duzun Windowsa erabiltzea. Nonbaitetik hastearren, Gorka Julio Talagios kooperatibako kidearekin bildu gara, ziber burujabetzaren gainean hitz eta pitzaritzeko. Ez ikusiarena edo jakinezarena egiten diogun beste alor bat kutsadurarena da, zehazten hasiz gero farmako kutsadura esaterako. Zer, medikamentuek kutsatzen aldute ba? Ez egin despistatu plantarik, saioa Domingo farmazialaria eta Osakidetzan debagoieneko esiko langilea datorkigu azalpen emaile eta. Borobiltzeko berriz, ezentzunarena sekula egingo ez diogun pilulagilea, Oier Etxebarria eta energia aholkuak. Gelditu makinak saioaren 33. atala ate joka dator eta bizkarra ematea ez da aukera bat. Jada entzun gai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Agur Idoia Xarma, bai, kaixo Idoia da bilozkudun, Goiuri ondo? Ez. Ez da gizue, estudioan pasazeiguna. Ikerketa jarriko dugu martxan igual. Tio, nik txikle kriston nazka emate diatu. Nire bai? Txikle badago hemen lurren eta gatu naiz pegatuta. Dago hemen lurrian ez, seguruna norbaitek ekarriko zuen bere zapatean estudiora. Eta kasualidadia Goiurik zapaldu egin du. Bai, eta gainera, kasoia Goiurik gaur goizean euriari zuen, baino sandaliekin etorri da. Sandalia fin batukin. Ez que txiklek nazka maten. Idoia da bilozkudun, uste duzu karma izan daitekeela? Bai, nik uste bai. Nik ere, nik ziur nago. Galdu duzue mikrotik kanpo momenturik onenetakoa. De momentu on asko izan ditu gorko saioak, orain arte, baina Goiurik iaia agurtu du Idoia Xarma, esanez, badagoela Instagrameko kontu bat, children, nola da? Kids getting hard. Eta, juistu, mikroak itxi ditugunean, Idoia da bilozkudunek esan dio, Goiuri, hori nik esatea, baino zuri umea gustatzen zaizkizula, eta hurrengo pauso izan da, ai, txikle bat. Hola, karma dinbilidan bala dabil, bigarren kafearen laborategien. Ointxinatore. Hartu zure denbora, Goiuri, lasei. Neu borriz, gukarraituko dugu. Idoia da bilozkudu, noain bai serio Arratsaldeon, eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Aipatu dugu, puri-purian diren hainbat telesail eta filmen inguruan eraitu behar dugula, eta zuzenean joango gara lehen horren bila. The Summer I Turned Pretty. Pretty, oztein, hola esan bat dugun. Prime Video ekainaren 17an ostiralean estrenatu zen, eder bihurtu nintzen udara, edo horrelako zerbait. Bai, hori da. Baina lehenengo inziso txiki bat egin nahi nuen, ze puri-purian dago baita Lightyear pelikula, jarri dute edukiaren gaineko ohar bat, badagoelako bi emakumeen arteko musu txiki bat. Eta da lotxagarria. Aizoz ikusi da, baina nahi zoz onda klaratu, baina baizaretan ikusi. Eta iruditzen zaite lotxagarria horren ingurukoa, ez dakit, odola edo violentzia edo izango balitz bezala jarri behar izatea, eduki hori dagoela pelikula. Bai, bizitza guztiak gu ikusten nola printzeak musukatzen zituzten, gizon eta emakumeen arteko musuak, eta ez zaigu zer gertatu, eta homosexualak zirenak ez dira heterosexual bihurtu hori ikusteagatik, baina orain... Akaso homosexualago bihurtu dira printze eta printzesen arteko musuak ikusita, ez? Hori izan daiteke. Daiteke. Hori besterik ez. Oharra esan da, bide batez badago telesail bat Netflixen Euskal ekoizpena duena, eta jendeak esango daizu, eta ez duzu aipatu behar. Aipatuko dugu, baina aipatuko dugu eron protagonistak gurera ekarrita, eta baina... Bueno, izena esan daiteke... Esan daiteke? Ez dakit, esan dezu pixkatola kriptiko dena. Pixkat sekretutxoan. Bueno, ez, inogok esan nahi zuen, Txintxua Filmsek Netflixerako egin duen Intimidat telesaia. Gainera, gaurko... Zalantzan auken izan. Kontatu. Jode, balekin inigo zan, hainitzan hor... Laguntzen. Eskuagota. Eskerrik asko maja. Eskua hartu, kendu eta bota. Hanka sartuko eta hasiko zaizkita hauek parra aitzen, pixka eta atxon komplexua jartzia zu. Baina nik egin dut zuk... Bai, egia da. Bai, eta nik neronek tiro indio nire buroi. Esan nahi nuena da, oso aproposa dela gaurko, ze Twitterren sartzen bali bazadarete, ikusiko duzu, horren arira, hau da, bideo sexualen edapenaren arira, gauzak gertatu direla,
eta ikusi intimidat, eta ez zabaldu bideo erotiko festiboak. Hori garbi. Ba, intimidat telesaiaren inguruan hariko gara, lasaiago eta euren protagonistekin, dagoeneko bigarren kafearen laborategian batzuk hasi dira ikusten. Ni pixat moten nabil, baina Goiuri badakit atal gehiago ikusi dituzula, ez? Nik bi ikusi ditut. Bi, zuk idoia ikusi duzu zerbait? Nire amak 8 edo ikusi ditut. Bakarri zure ama. Hoiz esan barron, zure amakarriko dugu kontatu. Bai. Ya está. Nik ez ikusi, baina jarri dut nire listan ja. Baina nola ikusi dituzu, futbol partidok eta parrandak, zure bizitza soziala... Barkatu? Zure bizitza soziala, pixkate, celebra, futbol partidoak eta parranda... A ber, joe. Hala, Jon Lizek dio bukatu duela eta 8 direla. Eta Jon Lize konta diezagukezu, hola, spoilerekin gabe, baina... Hala, nik galdera badaukat Jon Lizentzat, telesaio honen arira. Bat bakarra. Jarri zuela Twitterren haze plazera Netflixeko telesail batean Iaski Serranoren ahotsa entzutea euskeraz hitz egiten, baina beste kazetari batzuk agertzen dira euskeraz hitz egiten, eta horiek ez dituzu goraipatu. Zer gertatzen da, Jon Liz, horiekin? Iban Garatere entzun nuenik. Adibidez. Eta biak oso lagunak dira, eta biak asko maite ditut, baina zergatik Iaski bai eta Iban ez? Zer nahi duzuzuk, Jon Liz? Iaskiren programara joan nahi duzu? Bueno, hortxe, galderak eta Jon Liz erantzun. Bueno, guztia esan da, hartuko dugu tarte intimidazen inguruan aritzeko, baina gaur, ohar guztiak esan da, aipatu behar dugun lehen telesaia, The Summer I Turned Pretty. Ez da, inerrexan edetzako, Zuek esango bazen uti igual. Niretzat bai. A ber, esan? Ez, 2022. Ez dut lertu. Jode. Aurtengo udaran super guapa jarriko naizelako. Eta orduan, The Summer I Turned Pretty izango dela 2022. 2082 lertu. Horratik. Akaso enaiz ni ingelesa euskera perfektua ez duen bakarra. Wow. Eta hau, izo, helduko diogu lehen telesaioni. My family spends every summer in Cousins Beach with my mom's best friend and her two Hemen sons. zaskazo bat bota berri digute txatean. Esan dezu telesaiarekin jarraitu behar genuela. Esan dezu telesaiarekin jarraitu behar genuela eta trailerra entzuten ari ginen. Dugu aurrera egin. Arratsaleko 5 eta 8 minutu izango dira oraintxe naiz irratian, bigarren kafean. Eta, hemen Jon Lizi bota dio Goiurik, Iaski Serranoren programara joan nahi dute zuen, eta haren erantzuna izan da, nik joan nahi dudan programa bakarra zuena da, baina norbaitek ez dit kaso zipitzik egiten. Norbait hori Goiuri da, baina Goiurik erantzun dezake, nik nahi dut Jon Liz gure programara etortzea, baina norbaitek ez dit kaso zipitzik egiten. Barkatu. Hau hemen txargituko dugu. Zeinek izizu kaso zipitzik egiten? Zuk. Entzuleok, amaitu da gaurko bigarren kafea. Bagoaz etxera. Bueno, musika jarriko dugu eta seitan aria. Hala ere, Jon Liz, ez ezazu hartu modu pertsonalean, Goiurik ez baitio kaso zipitzik egiten. Telefono bidez inorri. Eta de hecho, hemen gauden pertsone, idoiak ezakit, baina orokorrean oso gure muda izaten da hori, jendeari kasurik ez egitea. Nik argitu dugu dut, soilik, Jon Liz, zuen negoziaketa horretan behar ziren baliabide tekniko, administratibo, logistiko eta bestelako guztiak argituta daudela, eta ni horiek jartzeko presen nagoela? Bai, administratiboak, logistikoak, bai, baina pertsonalak ez. Zergatik ez? Zu daukozulako beti kontzertua, edo ez dakize, eta ezin dezulako. Abaramos, hemen nik eman ez dudan ezezko bat izango da agenda. Jon Liz eta Goiuri Ezeizaren artean dagoen negoziaketaren errua. Agenda. Jon Liz, etxoen, segundo bat, Inigo, hitz egingo dugu, eta Jon Liz, hitz egingo dugu. Jarraitu mesedez, with the Summer That I Turned Pretty. Horrendik ez da zi, 2022 daran, eska. My family spends every summer in Cousins Beach with my mom's best friend and her two sons, Conrad and Jeremiah. They've always seen me as a little... Txitxon volumena jetxiko bestelatzen. Telesaia Jenihan idazlearen trilogia arrakastatxoaren lehen atalean dago oinarritua. Eta protagonista Isabel Conklin da. Lola Tungek interpretatua. Pubertarura iritsi berri den 15 urteko gaztea.
urtero anaia eta amarekin igaratzen du da, azken honen unibertsitateko lagun honenaren etxean. Kriston etxea da, hondartza agertu dago, eta laguna dirutsua eta 2 seme ditu. Eta orain arte ume bezala ikusi dute Isabel, baina pubertarora iritsi da eta hori aldatu egin da. Eta maitasun triangelua sortzen da bi anaien eta protagonistaren artean. Epa! Ezagitze pentsatu. Oaino hartu dira, neskau existitzen dela, ze bapatean guapa da? Guapa baino gehiago, adin horretara iritsi dela, ez espero dute beste bi anaio eriak oso zarrak ez izatea, ez? Neskak 15 urte izan da, baina dirudi gaztetxoa direla baita ere. Ez dakit, baina azkenean berarekin ezi dira, txikitatik ezagutzen dute, eta pixka bat ikuspegi hori aldatu egiten da urte horretan. Eta, udako erromantze guztien klitxeak betetzen dira telesaian. Gaueko bainoak ondartzan, drive-in pelikulak, kotxean ikusten diren hauek, teiaturik gabeko autoak, udako gau luzeak. Eta hori guztia Taylor Swiften abestiez betetako playlist batek girotzen da. Shut up, Steven. The whole Deb scene, it's for sheep. Conrad, could you be a little more supportive? Now, which one of you is going to be Belly's escort to the ball? The Last Song gustatu bat zaizue, edo Jenny Han beraren historia baten oinarrituta dagoen To All The Boys, I've Loved Before gustatu bat zaizue, hau ere gomendagarria da. Kabáramos, To All The Boys, I Loved Before. Bai, bale. Zesan nahi horrek? Ikusten dut, zein den, bai. Giroa. Eske da, zaken da esan, genero zehatz bat, pelikula mota hori, pelikula hoiek, dia, genero bat, tipo, teenager... Udarako lehen amodioak. Zure bizitzako lehen amodioa udaran gertatzen dena. Beti absolutely heterosexualak, bai. Bai. Argian, argi mota, eske dia denak berdinak. Eta badago beste bat, The Kissing Booth, ere. Baina hori oso txarra da. Bai, eta To All The Boys. Neri gehiago gustatzen zizkit ere, baina... Zuk argia ipatuzu, argia da pixka nola zan udarako anuntzioak egiten zituen zerbeza markau. Estrella Damm, ez? Hori da. Da, pixka argi hori, ez? Bai, eske bada. Ondo, haizue, balen proposamena hause, The Summer I Turned Pretty, joan den ostiraletik, Prime Videon dago ikusgai. Zemat atal izango dituen badakigu ido, Ez dakit, baina begiratu daiteke. Begiratzen duzun bitartean, aipatuko dugu urrena berriz, HBO Maxen ikusgai izango dela, Tuca and Bertie, baina ekainaren 24an, alegia, San Juan gauean udarako gau luzeak aipatzen ari gara, eta udarako gau luzeenetan estrenatuko dute. Tuca and Bertie hau, baina... Bali madaki duzen bat ataldiren, no bestela aurrera ingo dugu. Ez dakit, bederatzi direla ikusten dut hemen. Venga, bederatzi izango dira, eta bestela sartu Prime Videoan bali moduzu eta konfirmatu. Desamera Eternal Pretty atzean utziko dugu, eta Lisa Hannah-Waltek sortutako telesaiaren bigarren denboraldia badatorrela kontatu behar dizugu. Azkenean, ikusial izango da. Tuca and Bertie, horrela oskatzen da? Bai, animaziozko telesai honetan pertsonaia guztiak txoriak dira, eta protagonistak 30 urteko Tuca eta Bertie pisukideak dira, Tucan bat eta birigarro bat dira. 2019an kaleratu zuen Netflixen lehen denboraldia eta berehala kantzelatu zuen argitaratu eta 3 hilabetera, baina naiz eta kritiko zein ikusleen artean arrakasta handia izan zuen. Azkenean ikusi izango dugu bigarren denboraldia, Netflixek kantzelatu eta berehala Adult Swimek interesa azaldu zuelako. Eta 2021 udan kaleratu zuen bigarren denboraldia, eta orain HBO-n ikusi izango da. Eta uztailerako iragarrita dago Adult Swimen bertan, dagoeneko 3. denboraldia. Seriously?
Pixukideak izan zuen kabikideak izango lirateke, ez? Txistako... More love. My heart is like a training bra. You can only fit so much in there. You're still wearing training bras? I'm still learning. Hannah Waltek Bojack Horseman telesailean ere lan egiten zuen, diseinatzaile eta ekoizle moduan, eta, bueno, diotenez Netflixek telesaia kantzelatu zuen, sindikalizatu egin zirelako, bi telesaile horien sortzaileak taldea, eta, bueno, horregatik kantzelatu zutela telesaia. Horra arte trailerrak kontatzen diguna, eta idoiak aipatu dizkigu xetasun batzuk, nibenik ez diote rolloa guztiz hartu, animazio... Tuka eta Bertiri? Bai, digitu zen ondi joan, baina ondo. Bada bat, pixka bat erotuta dagoena, pertsonaia estrobertioa da, eta beste harremanen bila dabil, mutilaguna edo neskalaguna aurkitu nahi duelako, eta bestea dagoeneko bikotea duen, eta pixka bat asentatu egin nahi duen lagun zentzuduna izango litzateke. Beraz, bi lagun oso desberdinen arteko harreman hori. Hortxe Tukan Bertiren bigarren denboraldi hau, HBO-n ekainaren 24an, hori ostiralean izango da, baina pelikula zalegoak bazarete, dauzkagu proposamenak eta batzuk behintzat dagoeneko estrenatuta daudenak. Esaterako, Txatxa Real Smooth, Apple TV'n, joan den ostiraletik ikusgai dagoen Cooper Raifen pelikula. Bigarren lana du hau, Shithouse izan zen lehena, 2020an, eta honakoak, bigarren honek, Sundance jaialdian izugarrizko arrakasta izan du, eta publikoaren saria eskuratu zuen. Film hau zuzendariak berak protagonizatzen du, 22 urteko Andrew da, eta unibertsitatea amaitzean gurasoen etxera bueltatzen da. Bere bizitzarekin zer egin ez dakiela. Don't have a job or you have a bad job. How much does a party starter get paid, I wonder? I have a bad job, yeah. Lan berria lortzen du Barnitz batako animadore bezala, eta horietako batean ezagutzen du Domino, Dakota Johnsonen pertsonaia. Eta Dominok autismoa duen Lola izeneko nerabearen ama ezkongabea da. Domino autismoa duen Lola izeneko nerabearen ama ezkongabea da. Ez da erretxa, kokatuta. Orduan batetik Domino, bestetik Andrew. Eta Lola, Dominoren alaba. Oh, I don't know how to moonwalk. Topatzen diren lehen momentutik argi dago Andrew erakarrita sentitzen dela Dominorengatik, eta pixkanaka erlazio platoniko bat garatzen dute, senargaia baitu Dominok, eta alabarekin ere oso erlazio berezia garatzen du. Eta harreman hauek zentzua emango diote Andrewren bizitzari, galduta dagoen momentu batean. Do you have a husband? I have a fiancé. I hear you're a great party starter. I hear you're a great professional lawyer. Gidoia argi bati eta zuzendaritza trebeari esker, interpretazio natural eta erakargarriak lortu ditu Raifek, kritikoek Dakota Johnsonen interpretazioa nabarmentzen dute. Nei pila gustatzen zait Dakota Johnson. Perplexing thing. You can't just decide that you Eta aipatu beharra dago, Raifek 25 urte besterik ez dituela. Ze gaizte. Eta dagoeneko baditu bi film luze. Ze gaizte. Eta, talentua baduela erakutsi du dagoeneko. Bueltatu zarete zuek noizbait, gurasoen etxetik joan, beste baita bizitzera eta gurasoen etxera bueltatu? Ni bai. Ez. Baita ni ere. Ez da erresa, Bale. Ez da ez. Cooper Raife zuzendaria aktore lanetan ere badago, ez da? Bai, hori da. Zuzendariak berak egiten du Andrewren lan hori. Txatxa Real Smooth. Bai, eta ematen dunez, beti egiten ditu pertsonaia horrelako, oso pertsonaia atseginak eta erresa dela simpatia sentitzea pertsonaia hauekiko. Bai, itxura hona du.
Bakizu aurrekoan txio bat ikusi nuen, Dakota Johnsonek egin du pelikula bat, ez dakit 18. mendekoa da horrelako zerbait. Persuasion. Hoi da, eta txioak jartzen zen. Pelikulak itxura una du, baina Dakota Johnsonen aurpegia da iPhoneak ezagutzen dituen norbaiten aurpegia. Irakurri nuen. Argudioa zen, munduan daudela, bi aurpegi mota, edo iPhoneak ezagutzen dituen aurpegia eta ezagutzen ez dituen aurpegia, eta orduan esaten zuten, horregatik adibidez Keira Knightleyk hain ondo egiten dituela horrelako pieza historikoak, ze badauka aurpegi pixka bat, ez dakit, antzinako aurpegi bat izango balitz zela. Timeless esaten denez. Bai, baina Dakotarena badela oso modernoa, eta oso kontzeptu bietxi eruditu zitzaidan, baina segituan ulertu nuen, eta orain jendea begiratzen dut, eta joaten naiz pentsatzen, zuk aurpegia, bai. Idoia, zuk egin zen ezaken Persuasion? Begira, esango diet, urrengorako. Perfecto. Listo. Jane Austenen egokitzapenak urtero egiten dira, beraz? Urrengorako. Bale, urrengorako. Nik ez zergatik. Aurpegi moderno daukazu. Aurpegi moderno daukat. Bai. Vale. Idoia klasikoagoa. Bai. Nik pentsatzen duen esango zeniela nahi bai azal kolore oso txuria daukadalako. Baina... Eta normalean izan. Idoia... Ez da soilik kolorea. Kolorea, txuri hautxiaren giron sartu denetik aldatu dela asko, ez da pertsona txuri bat euskia jotzen dio azken aldien. Idoia, gure Jane Austenen egokitzapenaren urrengo protagonista. Uienei. Zuk, zuk egin... Zuk egin zenezake. Nik daukat kamaratzean egoteko moduko aurpegia. Nei ez jarri aurrean. Kamara aurrean edo zen aurpegia ondaiteke. Nik ez dakit kamara aurrean, baino kamara atzean gozatu dukuloke Idoia Dabilak proposatu behar digun urrengo pelikula, fijo. Ze hau da, Made in Davila zigitua. Txatxa Arriolesmoz dagoeneko ikusgai. Bai. Apple TV, Juan den Ostrialetik eta Juan den Ostrialetik filminen dago, eta horregatik nion Idoia Davila uzkudunen zigiluga daraman proposamena dela, Nobuhiro Suga japoniarrak zuzendutako filma delako, Kaze no Dengua. Bai. Hola oskatzen da, Idoia? Bai. Aizearen telefonoa izango litzateke itzulpena. Aizearen telefonoa? Guapo. Nobuhiro Suga japoniarrak zuzendu zuen filma 2008an. 18 urte beranduago Japoniara itzuli da zuzendaria. Bere aurreko bost filmak Frantzian ekoitzi eta grabatu baititu. Eta road movie honen bitartez Tohokuko maremotoak utzitako arrastoaren inguruan hausnartzen du. Pertsonaia nagusia Haru da, tragedia hartan bere familia osoa galdu zuen nerabea. Hiroshiman bizi da bere izebarekin eta ura gaixotzen denean bere jaioterrirako bidaiari hasiera ematen dio erantzunen bila. Hiroshima kara kokyo Iwate o mezashite. Japoniar gizarteak gertatutakoa prozesatzeko denbora pixka bat behar izan du. Izan ere, Fukushima 50 izan zen martxoaren 11an gertatutakoaren inguruko lehen filma. Kaze no Dengua atera zen urte berekoa. Eta dolu kolektiboari buruzko film katartikoa osatu Suak. Eta Hiroshimako bombardaketarekin paralelismoak baditu, zuzendaria bera ere Hiroshimakoa delako, eta badaude pertsonaia batzuk, ez da kasualitatea Haruren bidaia Hiroshiman hastea. Hori izango litzateke lehenengo paralelismoa, eta gero badaude pertsonaia batzuk, bere izebaren lagun batzuk, horri buruz ere hitz egiten dutenak. Katartiko izango da, baina gogorra ere bada, ez? Ez da katarsi lehon batetik abietutako lana, badauka hor barrenak ondo astintzeko eta ondo mugitzeko gaitasuna edo arriskua ez Idoia. Bai, eta oso modu naturalean egiten du, oso plano luzeak eta deserosoak erabiltzen dituelako, eta horrek ematen du pixka bat lekua improvisaziorako, eta horri esker aktorek lortzen dute oso interpretazio naturala. びっくりさせんなよ。死んでるかと思ったよ。
Eta amaieran deskubritzen dugu Casino Dengua hori zer den, Otzutxi herrian dagoen telefonoari egiten dio referentzia, bertan badago kabina bat, zeinetara dolua sufritzen ari direnak joaten diren, desentxufatuta dagoen telefono baten bitartez, hildako horiei hitz egiteko. Eta telefono hau benetan dago Otzutxi herrian. Hor bertako bizilagun batek hor jarri zuen, berak ere norbait galdu zuelako, eta jende asko joaten da bertara. 出会いと再生の旅を通して春が見つけたものはもしもし春だよ Hortxe, gure gaurko proposamenen artean, pelikula proposamenen artean bigarrena, Casino Dengua, baina hirugarren bat ere badugu aretoetan estreinatuko dena, ostiralean izango da estreinua, eta honek Black Phone izena du. Berez telefonoekin gaude. Scott Derricksonek zuzendu du beldurrezko thriller hau, Joe Hillen kontakizun batean oinarritua. Eta, aipatu Derricksonek beldurrezko generoan esperientzia baduela. Berak zuzendu baitzituen esaterako The Exorcism of Emily Rose eta Sinister pelikulak. Which one called that? You don't actually believe that story, do you? Because he can't hear you, and he doesn't really take kids that safe. Sinister filmean egin zuen lehen aldiz Ethan Hawkeekin lan Derricksonek. Eta orain honetan ordea, bilaua da Hawke, lehenengoan Sinisterren biktimetako batzen. Eta 30 urteko ibilbidean lehen aldia da aktoreak gaiztoaren papera egiten duela, eta gainera esaten dutenez, kritikok diotenez, zoragarri egiten du. Bere pertsonaiak The Grabber izena du, mutil nerabeak baitzen dituen serieko hiltzailea. Eta nerabe protagonista Fini da, eta hiltzailearen sotoan ematen duen denbora da filmaren ardatza. Bertan bizi duen esperientzia eta bertatik alde egiteko egiten dituen saiakerak. Not since I was a kid. I'll scream. I'll scratch your face. This face. Sotoan bada... Rollo majoa, Ufa! Baina badiote, naiz eta Hawkek badu horrelako maskara beldurgarri bat, eta giroa, jakina denez, beldurgarria da, baina baditu fantasiazko elementu asko, eta horri esker lortzen da, benetako momentu izugarriak ez egotea. Gehiago da fantasiazko thriller bat. Badaude susto txiki batzuk, baina gehien bat lortzen dira banda sonoraren bitartez. Esango non, ematen dunez, trailerretan normalean susto batzuk agertzen dira normalean beldurrezko pelikuletan, eta hemen ez dago, beste batzutan ikus dezakegun bezala, Expediente Warren eta olako batzutan, kriston dia bapateko sustoak, hemen ez dula ematen, horregatik, igual, nahi etzit, hain beldurgarria edo hain. Ni beldurra baino hori zambiente arraroa. Superritxura naga. Nik esan behar nuen, eskerrak beti mugikorra edukitzen dudan zea gabe, soinu gabe, nik pelikula hori ikusten balin badut, telefona ring egiten duenean, jazta, bihotzekoa. Fuera. Bihotzekorik izan ez zuen, jakin Black Phone pelikulonek, baduela. Puntu, hola... tenso xamar bat, tentsio giroa. Ez dakit, beldurrezko pelikula atzatakaso ezin dugu hartu, baina trailerrak beldur puntu bat ere ematen du, Bai, eta trailerrak badirudi asko kontatzen duela. Batzuk diote film labur bat irudiela. Eta batzuk adierazi dutenez, normalean horrelako pelikula batean trailerrean dena kontatzen denean da horrelako twist bat dagoelako, gero filmaren amaieran, beraz. Bestela ez luke zentzu asko izango horrelako pelikula batean dena kontatzea, baina azken aldian trailerrekin horrela izaten da, beraz. Sorpresa izango da. Arratxeteko bosterdiak oraintxe, naiz erratian zarete, guk idoia da bilozko duen agurtu egingo dugu, azken proposamen hau entzun ostean, Black Phone,
Kaseno Dengua eta Txatxarria Lesmut filmak gaurko proposamenen artean, lehen biak dagoeneko ikusgai dituzue Apple TV eta Filminen, hirugarren hau Blackman ikusteko, aretoetara horbildu behar, ostiralean, ez da plantxarra etxen ikusteko baino, akaso areto batean lagunen batekin pixar lasaiago ikusteko modukoa da ez? Nik beti, ezakit noiz bait kontatu izan dute, baino, claro, Lezon ez dago zinemarik, dakago areto bat, dakago auditorio bat, baino, ez da horrela egunero edo astebururo pelikularik egoten beti, eta orduan estreinako zegoten direnak, eta horeretara jumardago ikustea, horeretara, Donostira, Iruna, inguruko herrietara ez, eta gure kuadriako askori guztai zaizkigu beldurrezko filmak eta, joten geha, baina, klaro, gero oinez bueltatzen gara, eta bueltatzen garen bidea, badakigu buruz, ia egunero egiten dugu dena delako aiteko, baina, klaro, gau ez, eta beldurrezko film bat ikusita gero, ez da hain erosoa izaten, eta behin, sekulako zeusta mantzigun, txirrindulari batek, jozigun, hoi da, ginen, bide gorritik ibiltzen, eta repente, din, hasi ginen korrika, gure poltsak lurrera bota, gu korrika, gero ikusi genuen txirrindulari bat zela, bere etxea itzultzean izena, gure etxera bueltak izaten dira graziosoak. Tira, Idoia Dabilozun agurtuko dugoren bai, eta aurrera egingo dugu, ze Amaia Resende egiluz, dauzkagu beste 3 gonbidatu segituan, gure laboratekin izango direnak. Hala da. Idoia Dabilozko duen, eskerrik asko. Agur, eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren sinbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea. Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 77an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango euskal etxe egon bidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80garren hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster artio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urteetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko. Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok. 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz. Eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, bino egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I'm so confused. I know I heard you loud and clear, so I followed through. Somehow I ended. Egunero izaten ditugu elkarrizketak, lagunekin, lankidekin, bizilagunekin, batzuetan arinagoak eta bestetan sakonagoak. Hala ere, baditugu gai tabuak, ez ditugu gure elkarrizketetan aipatzen eta gure lagun, senide, lankideekin hitz egiten. For words. Hori pasatzen da adibidez eriotzarekin, adopzioarekin, gaixotasunekin edo abortuarekin. Gai konplexuak dira, intimoak eta oso emozionalak, baina gure egunerokotasunean presente daude eta ez diegu behar duten lekua eskaintzen. Ez diegu gure elkarrizketetan lekurik egiten. Eta noski, ez ditugu gure inguruko haur eta gaztetxoekin hitz egiten. This don't feel good right now, and I know you think. Hau aldatzeko, 3. orduan, ipuin ilustratua sortu dute Maitane Unanue Gabirondo, Mirari Elkortalizaso eta Xabier Etxaniz Olaziak. Mairi, gurasoek bere aizpa txikia ez dela jaioko esan diote. Maili triste dago, haserre. Normala da, bere bizitza eta errealitatea aldatu dira eta ez du ulertzen zergatik. Historioan zehar gaia lantzen da, senide arteko harremana, dolua, maitasuna eta beste hainbesterekin batera. Ipuin ilustratu honi buruz dena kontatzeko gurekin ditugu egileak, Maitane, Mirari eta Xabier, ongi etorri bigarren kafera. Bueno, 3. orduan sortu duzue, jakin dugu, iritsi da jada gure eskuetara, baina zuek nola hasi zineten, nola izan da proiektu honen, nola izan dira hastapenak eta garapena? Bueno, Mirarita bioi beti dani gustatu izan zaizkigu aurripuñak. Elkar ezagutu gendun karreran, aurrezkuntzako gure karreran, eta amazion irakasle bat indarra hundi emateziena mota hontako ipuñei, albun ilustratuei batez ere, eta oraindik eta gehiago piztu zigun hoientzako gogoa, eta hor genukan denboraz zerbait idazteko gogori. Eta orain dela denboratxo bat bukatu dugu beste master bat elkarrekin, pedagogika sistemikoaren inguruan, eta hor, justo asteburu bat pasatu gendun ipuin sistemikoen inguruan, eta horrek ja eman zigun azkenengo bultzadatxoa zerbait idaztera ausartzeko. Aurrei abortu naturala saltzeko sortu duzue historio hau, oraindik gai asko gelditzen dira ez, itzalpetan aurrei dagokienez, esan etezea abortuak herri, baina eriotza, adopzioa, edozein gai korapilatxo edo gizarten helduentzat bakarrik ja korapilatxoa dena, aurrentzat oraindik ere tabuagoa izaten dira horrelako gaiak, ez da? Bai, alaxe da ez. Bueno, guk albun ilustratua sortu deu, albun ilustratuak berez emateu aurrentza diala ez. Eta kuriosua da, jaso deun erantzuna helduen gandik nolakoa izan dan ez. Ze azkenen, zuk esan bezala gai tabu bat da. Eta nola iritsi dan ez, aurrei baino gehiago igual, helduei ez. Eta hortik tiraka, asmoa dakau ez, olako gaiei nola baite ere argi bat ematea edo hitzeiteko leku bat ematea, ez? Hori da gure asmoa, ia, lotzen deun. Gai korapilatxuen artean abortua dago, eta gai korapilatxuekin niri sortu zait duda bat, eta da, normalan nolako gauzak horrela, ez dakit, lantzea aurrekin edo zaila izaten da, ez dutelako berezia erreferentzia bat, inguruan edo ipuinetan, marrazki bizionetan, utxune bat gelditzen da hor. Zuek horregatik edo utxune hori betetzeko sortu duzue 3. orduan?
Bai, izan daiteke hori erantzuna ez. Album ilustratua egitea pentsatu gendunean, gai bat hau izango zela nahiko garbi genukan. Egunerokotasunean asko ematen den gai badalako, eta biok haurrezkuntzako irakasle izan da, eta ni ama izan da baitare oso egunero ikusten dugu aurrek olako gaiak ere ze natural bizitzen dituzten. Eta gure helburua da txiki-txikitatik aukera ematea denei, aurrei guztiei, olako gaietaz hitz egiteko eta normaltasunez jokatzen hasteko ez, olako gauzen horrian, eta izan da hori arrazoietako bat. Izan ere, behaientzat ere oso garrantzitsua da horrelako gaien inguruan lasaitasunez eta naturaltasunez hitz egitea, baina hala ere gaia komplexua izaten da normalean, beraiekin beste hizkuntza batean edo hitz egin behar da, beste hitz batzuk erabili behar dira, ez dakit metaforak erabili behar dira, edo nola uste duzu edo nola erabaki duzu behintzat hirugarrena orduanen erabiltzea. Guk uste dugu azkenen aurre jasotzeutela guk ematen dioguna, ez? Askotan gure beldurrak izaten dira gehiago, gure tabuak, guretik hitz egiten dugu, eta azkenen behaiei transmititzen dioguna hori da, ez? Guretik gu jaso deguna edo gu daukaguna. Orduan guk beti pentsatu izan dugu, eta nik uste egin izan dugula gure lanean baita ere, errealitatetik ezer ezkutatu gabe, naturaltasunez, modu simple batean beraiek ulertzeko moduan, baina hori beti errealitatetik. Ezer, hizkuntza berezia, ez dakit nola esan, hizkuntza berezia beraiek badaukate, ez izateko modu berezi badaukate, jasotzeko modu berezi badaukate. Eta orduan guk uste dugu hori dela azkenean fina ez, guk guretik alden gutxien ematea eta errealitatetikan kontatzea gauzak. Ipuinen fijatuzkero oso erreala da, ez dago metaforarik, dago kontatuta izan da mizela, oso erreal. Eta hori izan da baitare nahi izan deguna. Azkenen ipuin hau, nik uste ustuketa pertsonal bat izan dela, ez? Errealidade bat, hori, album ilustratu bat bihurtua. Izan ere, oso garrantzitsua da, eta batez ere haur eta gaztetxoekin haur eta gaztetxoei dagokienean ilustrazioek bat egitea historioarekin. Xabier, nola erakutsi irudi bitartez hainbeste emozio dituen historia edo gai bat? Azkenin... Gerturatu lasai. Bai. Azkenin hori Maitan eta Mirarin hasierako ideia hori ipuin sistemiko bat izen da. Behabok oso argi esan ziren ja hasieratik pertsonaien kokapenak eta garrantzise zaukenez, gutxi gora bera nolako marrazkisek izan bertzeuen, ez? Saxauga, hori behasek esan duen bezala, normaltasunez eta alik eta normalen gaia adierazten. Eta, azkenin pertsonaien espresizuke, esango genduke nahiko simplik diela, baina bai adierazteula momentu bakoitzin pertsonai bakoitzek ze sentipen dauken, ze erakutsi nahi duen. Izan ere, justo simplitasuna esan dezuzuk, nola eragiten du ipuin baten edo ipuin ilustratu batean irudiaren estiloak, hau da ezakit, hau agian biek, bi parteek erantzun dezakezu ez, baina batera joateak garrantzia handia izango dula, suposatzen dut nik ezakite, baina ezakit, nola eragin du batak bestearen ikuspuntua? Kasu honetan lan egin da lehenengo testua oinarri bezala hartuta, eta horri bakoitzin ze testu jungo zan jakinde irudi hori sortzen. Egize da behauek estibela inongo zailtasuni jarri estilo aldetik, eta estilue hasieran olakotxe pertsonajik ertentziben, eta nik uste erabili jaun kolorik, azkenin kolore asko erabiltzea, baina ez kolore bizi asko, eta azkenin estilo hortan osotasun bat hartu dula liburuk. Eta zuen aldetik? Album ilustratu bada momentutik,
testuak bezain beste edo gehiago garrantzi dauka ilustrazioak, ez da? Azkenen, ipuina eskuartean hartu ezkeo, ikustea nolako, ez, pixua daka, nolako kontaketa ez dela bakarrik testuan, ez? Igual gehiago da, espresioak, kokapenak, koloreak, ez, baitare, zer ilustrazio horiek zer sortzen digute guri baitare, ez? Bagian, nik uste pixkatoi dela, ez? Dela testua osatzeaz gain, indar bat ematea berari. Eta, bueno, ipatu duzu zuek aurrezkuntzako irakasleak zarete. Etxean ez ezik, horrelako ipuin edo album ilustratuek, batez ere honek, ezakit eskoletan, aisialdian, beste esparrutan, erabiltzeko pentsatu dezue, edo, bueno, bakoitzaren erabilera librean izan da deia, baina, bueno, suposatzen dut ez dela etxean kontatzeko ipuin bat bakarrik izango, eza? Nik uste etxerako aproposa dela, ez? Azkenean esan deuna album ilustratu bat da, baina album ilustratu batek eskatzen du askotan norbaitek kontatua izatea. Orduan, aitzaki bat izan daiteke gurasoak ere, ez? Etxe askotan pasadan errealitatea dela iruditzen zaigu hau. Gurasoantzako izatea tresna bat, gaia modu goxo eta errex baten ateratzeko, ez? Eta elkarrekin hitz egiteko, eta lekua emateko gertatu da horri baita ere, eta gertatu ez bada ere, hitz egiteko gai hortaz. Eta eraberian eskolatan, ikastetxetan baita ere, nik neuk probatu dut, ja, kontatzea, 4 urteko ikasleekin hau, eta kontatu nien ipuina, eta sortu zen isiltasuna eta magia oso inorketzun ezer esan, ez galdetu ez ezer, baina sortu zen oso berezia izan zen, orduan, ni gelditu nintzen horrekin, zerbait badago, bai. Justo horregatik galdetu nahi nizuen orain, leheno komentatu duzu, helduen feedbacka edo ere jaso duzuela, eta oso berezia izan dela, ez? Eta, zuk oraintxe komentatu duzu, aurrekin ere probatu duzula. Kontaigu zue pixka bat, helduek zer dioten, ze sentsazio dazkaten, zuek ere, nola sentitzen zareten behin ipuina kaleratuta? Bueno, abortua beti onda horrezta. Gu guraso bezala jaso ez badegu ere, gu iguala nahi arreben, ez, maila horretan jaso dugu. Edo gure aurreko arbasoetan, edo generazioetan, ez da ere eman da. Eta hor dago, ez dugu ikusten, agian ez dakiu, baina hor dago, eta seguru aurreko generazioietan sortutako energia, beldurrak, hori transmititzen da, eta hori seguru gutako askok gure gandakagula, ez da? Eta konturatu gea, hori, gaita hua izanagatik, neri pasazait, nire inguruan ere zautzen dut. Eta zenbatetan, zenbaten gandin jaso degun, geztutasun hoi. Eta horrein nola mugitzen duen. Eta, nire kasuan pasazait, heldu bati eman ipuina berak irakurtzeko, eta negarrez hasi, eta ezin hori buelta eman, eta askotan galdetzen digut, eta hau, ipuina hau, ze adinentzat da, eta, lautik 89, esaten. Eta zuk kontatu egin zenien, aurrei, adibidez, aurren erreakzioa, esan duzu, ez zula inork ezer esan, baina suposatzen dut zuk kontatzen zenun bitartean, eta beraiek irudiak ikuste zituzten bitartean, eta ikusiko zenola bere behaien aurpegitan, ez? Ze? Bai, azkenean gertatzen dana zerbait tristea dela esango dugu, ez? Azkenean eriotza bat ematen da. Jaio gabe dagoen baten eriotza, zerbait berezia da, baina jaioko ez dela esaten den momentu hortan, tristura bat sumatzen da, batzuin negargura bezala etortzen zaie, asperen batzuke sumatu nitun, hori izan zen, momentu suabe bat, lasai bat, baina tristura puntu batekin, eta gero bukaeran,
ez, kontatzen danean, familiak bere leku ematen dionean, eta urrena jaiotzen danari kontatzen diotenean, eta hor, hola, lasaitasun bat bezala, ez, baitu? Ja, ez da, konpondu da bezala, ez dakit, bai, bi momentu, bai. Izan ere, ipuin hau ez da drama bat edo ezakit, da, errealitate bat azaleratzeko tresna bat, aurrekin hitz egiteko, eta, bueno, nik uste oso beharrezkoak direla horrelakoak. Geroz eta gehiago ikuste ditugu, gai desberdinen inguruan horrelakoak ateratzen dituzuela, baina, bueno, nik uste dut horrelako gauzak oso polita direla, eta guk ere badakagu mikrofono bat, horren inguruan hitz egin beharko degula. Orduan, ez dakit zuek zerbait gehiago esan nahiko zenuketen, ze aipatzeko gogoakin gelitu zeaten. Bueno, nik ustet, eta hu ez deu esan, ustet, mointzat, ustet gozoek dio naizela, baino. Ipuin hau lekua emateaz gain eta aitotza bat egiteaz gainez, sortu etzien azitxo haiei. Eskertza bat ere badala, ez, ematen duela galera bat egonda, ez, eta horren oski tristura basotzen du, emozio batzuk, beldur batzuk, baina ziurrenik galera horren ondorioz beste azitxo batzuk analdu dira. Eta eskertza batez, galera batei esker, gogorra emateu, baina galera batei esker ondorengo batzuk ere badaudelako. Eta hori. Arakalak dauzka agerian. Mila esker gure gana etortzeagatik, sortu duzuen hau pixka bat gehiago gerturatzeagatik gure gana eta gure entzulen gana, eta nahi duzuen arte, ben izango gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lau minutu arratsaldeko 6etarako eta guk ere agur esaten hasteko ordua badugu. Beraz, eskertza giroan aritu gara, aitortza eta eskertzaren bide horretan da, aurkeztu berri dugun lan hori, eta ibilbidiren eskerrak bideari kantuarekin egingo ditugu azken minutuak hemen bigarren kafean, arratsaldeko 6etan, Ariako lankideek helduko diote lekukoari. Naiz irratian, Amaia Resendegiluz, plazer bada, torren astelen arte? Bai. Goiuriz Izarandia, zuhi arte? Bihar arte. Eta zuei entzule, plazer baduzue, bihar arratsaleko 4etan gu hementxe izango gara. Eskerrik asko horri izateagatik eta ibilo editarrek dioten bezala eskerrak bideari. Zenagin dalgen eukan Zena bukatu da Beitit mezu bat Manez julenekai Dezkaferik ez baina Maitasuna tonaka
Baionako leioan Txaiak amaika Kafeak ta balalaika Ta bilagun zakua Ireki ez isteko Denbora zaindu Irri egiten ikusi zaitu Iruñeko balkoian San Fermin da egun Dantzan ez zaude baina Alboan bilagun Irun berrin iraia Lagunak etxean Bidatozkit burura Eta zigarroaren kean Ireki ez isteko Denbora zaindu Aita ama Zuena da garaipena Eskerrak bideari Da eskerrak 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 Keep calm and bigarren kafea.